Kaixo, egunon. Hemen gaude Argitxo irratian, eta beste behin ere Kosmodernoak atalean. Hainbat egun dara matzagu galdera berdinari bueltak ematen. Nolakoa izango litzateke dirurik gabeko mundua? Irakaslei galdetzea otu zaigu, eta honako hauek erantzun dizkigute. Imaginatzen dut, bizi garena baino desente justuagua, aberastasuna gaur egun gaizki banatuta dago, herrialde batzuk beste batzuen produktuak edo gaiak edo hartu dituzte eta bere kolkorako eta bere poltsikorako erabili eta agian dirurik ez palego eta agian erabiliko bagenu trukea behar ditugun gauzak, dauzkagun gauzak behar ditugun gauzen truke erabili, gaur egun dagoen desoreka txikiagoa izango litzateke. Ez dakit. Badirudi polita izango litzakera, baina ez dut ikusten, posibilitate hondirik eta iruditzen zaiz bizkat ametsetako zeo dela. Nik usten dut dirurik gabeko mundu bat egongo balit berriro, itzuliko ginela aurreko etapara, ondasuna izango zen berriro, aberastasuna ordezkari, eta pentsatzen dut hasiko zala lehen gaietatik, eta gero lehen gaietatik berriro itzuliko litzaketa zikloa dirua sortu arte, seguruen. Imagina izinak da. Ez dut imaginatzen mundu bat dirurik gabe. Mundiala izango zen, dirurik gabe bizitzea, denok berdina egingo bagenuke. Bestela, garai batean bizi ziren dirurik gabe, dirua sortu zenean eta batzuk dirurarekin hasi ziren lanean eta denok bide hortatik jarraitu genuen, ez? Baina oso zaila ikusten dut, oso zaila. Gauzak trukatzea da ideala, zaila ikusten dut. Zora izango zen. Beno, erantzun hauek entzun ondoren, ideia bat egin genezake nolakoa izango litzateken mundu hori. Denpora bukatzen ari zaigu, beraz, Kosmodernoen hurrengo atalean ikusiko gara. Egun ona izan. Agur!